Eibarren reflejua da, ba, bueno, Eibartar guztiok nolakoa garen, ez, horre ikusten da, ez, langileak, bueno, etxekoak, familiarrak, eta ikuste dut bai niretzat, eta ikuste dut bai herri darrontzat amets bada, ez, hori biztarien guztiago, eta, bueno, horrelako fetxa batian jokatzea, horrelako partidu bat, ez, hiru eta hamabost garen urte honetan, ba, nik uste dut danok osatu inbar dugula partidu honetaz, elti eseako talde etortzia, ba, bueno, berezia izango dala, ez, gainera, gure zaretu askok, ba, hango zaretuekin ebai, bueno, holan, lagunak dira, eta, bueno, nik uste dut hori oso ondo etorriko dala, ba, bueno, bai gure zaretu bentzat, bai partidua, ba, bueno, partidu hona izango dalako, eta batez ere, ba, festa handia izango dalako, ez, horako partidu bat jokatzia. Championseko talde bada Celtic, eta Championsa jokatzeko klasifikapen partidu jokatzen ari dira, eta, bueno, ona ere gogotxu dorreko dira partidua irabazteko, oseak, bueno, partidu hona izango dalako.